Badua da. Motxian, zer da badua da? Euskarari buruzko erakusketa bat. Horren barruan, ze gaia izugarri zabala da, euskararen iraupenari buruzko erakusketa bat. Eta zehatzagoendik, euskararen iraupenari buruz mundu eleanitz batean. Izena bera nola bururatu zaizu? Halako soinu jostari bat edo asmakizun edo kanta baten ere badu, eta erritmo ere bai, eta... Etzan erresa izan, etzan berez sortu gola errez. Erabili genitu beste izen batzuk eta ez genuen asmatzen, ez zitzaigun txertatzen, hor gelditzen zian, eta bagenekin hor segitu behar genuela, eta azkenien halako batean sortu zen. Eta, egunero genuen gai hori. Izenak, izen berririk, bati bestei galdetu, eta azkenean badu bada sortu zen da, ikusi genizkion bentaja guztiak. Arintasun zera jostari hori ere gustatu zitzaigun, baina bildur pixkatera baten zigun, testatu genuen inguruan daula, eta ikusi genuen ondo hartu izan zela, eta horrekin segi, eta azkenean ikusi genuen geu ere konbentzitzen joan ginala, eta holaxe gelditu da, eta oain natural irutzen zaigu, oain uste ondo txertatu dela erakusketarekin, eta lehenengo arazoa izaten da nola sortu, ze gaia inmaterialadek, ez da ukitzen, ez da objeturik hori kontatuko dunik. Orduan, nola kontatu, nola hasi hori gorputzen ematen, hori izan lehenengo arazoa. Hasi ginen lan hortan, eta momentu batean hasi zitzegun erakusketa, eta ondi egila zen. Ez 1000 metro, ez da egit, 2000 edo. Orduan, gaiak ematen duelako, gaia oso zabala delako. Eta hor etorri izan, bigarren arazo larria, eta hor hasi nintzen arkaitzekin lanian, nola hori ekarri formatu txikiago batera. 10 aretotan banatzearena oso garbi genuen, ze jendeak 10 gauza buruan eduki ditzake, baina hortik gora zaila da. Eta zuk espalin bezu oso garbi markatzen hor barruan alako egitura bat, sartzen zeta 1000 metrotan iten azkenean galdu. Eta gero eta nun izan naiz da, erakusketa bat ikusten da, ze kontatzu erakusketa, gauza mordua, eta hor itu itea ez. Nolabait, 10 horiek ematen dute buruan eukitzeko moduko kantidadea bada. Gela ilun hortan, euskararen iraupenaren misterioa nahi dugu esplikatu eta horren historia. Alegia, hor Koldo Mitxelenaren esaldi bat dago guretzako klabea izan den erakusketa guztia. Iraupena da hemen, benetan gauza harrigarria. Ez sorrera eta nondik ote datorren nola lortuko otezun irautea. Eta hori, alde batetik presentatu egiten da, Mitxelenaren esaldi klabe hori, eta beste alde batetik iraupen hori nola izan den. Nola Europan egon diran hizkuntza zibilizazio olde guztien gainetik euskarak iraun egin duen. Eta bizirik iraun duen. Eta hori dela gauza benetan zoragarria eta benetan misterio bat, ze beste hizkuntza guztiak desagertu ditzian bere garaian. Eta gurea bakarrik gelditu zen Europan lehenagoko egoera batetik datorren. Eta hori kontatu nahi genuen.